Zor bat egin bat egiten egon da. Beraz horretik anoneri egurre eman behar diot. Ikusten duzue, hau ere ikasi daiteke. Ez eskolan. Ez nago egiten da bai. Bai, da hori uste dute pixo bat, hombre, honek. Gaina honek ere besta zanpen txiki bat dauka. Ikusi duzue, hemen zeukana da zen dutzeina bezalakoak. Bai? Bai. Hemen ezberdina dauka. Hemen horren berdina, marroi horren berdina. Hemen ezberdina dauka. Zer da hemen daukaguna? Tuntu bat, eta hemen ikusten duzu plastikozkoa da. Baina zer da, albokak dituena bezalakoa, diferentziarekin albokak dituela kainaberazkoak. Eta hemen ikutzen baldin badut,